Solasaldian ari gara faktorian, Nerea Zurmendi, Eneko Zarraua Garmendia eta Martxelo Otamendirekin, eta orain hitz egin behar dugu gorpuzten ari den mugimendu politiko bati buruz, Gazte Koordinadora Sozialistari buruz. 3 urte beteta dagoeneko, larun baterako mobilizazioak deitu ditu Bilbon eta Iruñean, burgesiaren diktadura gelditu. Hori da deituriko mobilizazio horien leloa. Eta susmoa inguruan sumatzen dena gazte ugari mugimendura gerturatzea lortu duela GKS-ek. Gurekin dugu Unai Martinez, GKS Gazte Koordinadora Sozialistako ordezkaria. Unai, egunon. Egunon, opa. Zergatik une honetan erabaki duzu, mobilizazio hori, larun bateko mobilizazio hori deitzea? Bueno, gu ikusten egia, azkenengo urtietan, bai gazteriaren eta baita ere langileriaren egoera okertzen ari dela, ez? Eta horrek badaukala aspektu ekonomiko garbi bat, gazteriaren kasuan garbi ikusten da, soldata baxuak, langabezia, aldi baterako lanak eta abarrek, bizikalitatearen okertzea kartela eta horrez gain baita ere, argindarraren garestitzea, gerlikagainak eta abarrek, ezta. Baina horrekin batera ikusten dugu baita ere, badagoela beste aspektu garrantzitsu bat, lotuta dagoena eskubideen murrizketarekin. Izan ere, azkenengo urteetan normalizatu eta areagotu egin da, kontrol soziala, gazte kriminalizazioa, jazarpen poliziala edo eskubide zivil eta politikoen ezagupenak. Orduan guk egoera hori guztia salatu nahiko genuke uste dugulako larria dela egoera eta baina aldi berean ikusten duguna da realitate horri ezin zaiola aurre egin, enpresarian dien eta politikarien bitartez. Unai, barkatu, eskatu behar dizu telefonoa pixkatxo bat ahora gerturatzeko urruti xamarren zuten zaitugulako, ea argiago entzuteko modua daukagun. Bale. Hola hobeto bai. Hori esan dudana, egoera larria dela bai ikuspuntu ekonomiko batetik eta baita ere eskubideen murrizketaren ikuspuntutik. Eta hori, realitate hori aldatzeko ezinezkoa dela enpresarian bien eta politikarien bitartez egitea. Horregatik guk mezua zabaldu nahi dugu dela horien influentziatik kanpo mobilizatu behar garela eta antolatu behar garela eta zentzu horretan gure aldarrikapena pixkate estatu sozialistaren norabidean egingo ditu. Besterik gabe, mobilizatu zarete orain arte, COVID-aren aurreko kudeaketaren eta ezarritako hainbat neurriren kontra, horren inguruan ere kokatzen duzue, aipatzen zenuen kontrol sozialaren ingurukoa? Bai. Guk ikusten dugu pandemiaren arira, pandemiari etzaiola aterabide sanitariorik eman, eman zaiola aterabide polizial edo autoritarioa. Horrek zer esan nahi du, pandemiari eman zaion kudeaketak areagotu egin duela, kontrol soziala bezalako gertakariak edo abidezko bizigurta airearen bitartez guk garbi ikusten dugu hori, baina baita ere azken urteetan kamarak eta bestelako neurriak areagotu direla. Orduan, pandemiari emandako kudeak eta autoritario hori akorde dago edo horrek eragin du hori eskubideen murrizketak. Aipatu duzu, egungo egoeraren konponbidea ez dela erakundeetatik eta politikarien bidetik etorriko. Zuen mugimendua gorpuzterakoan, ze puntutaraino dauka pixua ezker abertzaleak erakundeetarako harturiko bide horrek? Guk ezker abertzaleekin oinarrizko desadostasunak ditugu eta baita ere alderdi politikoen egin eta guk ikusten genuen hasieratik elementu batzuk bai eduki behar egin dituela gure mugimendua gorpuzterako orduan. Eta hori zen, enpresarien eta politikarien influentzitik kanpo antolatu behar den alternatiba bat gorpuztu behar dugula. Benetan, mugimendu politiko alternatiba bat eraikitzeko pizkate komunismoaren bidean lan egingo duen. Beraz, oinarrizko desadostasun horretatik abiat eta gorpuzten joan gara gure mugimendua edo. Badire irakurketak diotenak, 20. mendean porrot egin zuen ideologia bat, orain berreskuratzeak, utopikotik gehiago duela egungo egoerei irtenbide errealista bat ematetik baino. Horri zer erantzungo zenioke? Nik uste dut, begibistakoa da 20. mendean komunismoa porrot bat jaso zuela. Baina horrek ez du esan nahi komunismoa ez daukanik aitasunik gaur egungo
aktualitateko arazoei erantzuteko. Arek uste dugu, behintzat askatasun terminoetan eta aurrera bidearen terminoetan edo, oraindik komunismoa jarraitzen duela izaten proiekturik aurreratuena, ez da zergatiko, klaserik gabeko gizartea eta zapalkuntzen gaitipena delako, ikuspundu, askatasunen ikuspundu batetik aurreratu dagoen proiektua. Hala ere, zailtasun bat dago zentzu honetan, zergatik, gaur egungo errealitateara egokitu behar delako proiektu historiko hori. Eta zentzu horretan, saiatzen ari gara hori gaur egungo baldintzetara egokitzen proiektua eta tesi berritu batzuk plazaratzen sozialismoaren ingurukoa. Zuen mugimenduko kide batek, oraintsu argiari egindako adierazpenetan aitortzen zuen mugimenduak oraindik soziologia unibertsitarioko esparruetara iristeko bidea egin duela, baina proletariargora oraindik ez zaretela iritsi. Zer dela eta? Nik uste dut mugimendu politiko batek are gehiago jaio berria baldin bada, pixkanaka joan behar dela gorpuzten. Gure kasuan, gure zorretan garrantzia eta toki handia hartu zuen eztabaidak, ezta? Zergatik, estrategiaren inguruko kezka bazegoelako, zer norabide estrategiko hartu behar zen, zein den esan duan bezala, askatasun terminoetan egokiena den gaur egungo estrategia, eta horrek eskatzen du olako eztabaida eta kritika momentu bat. Hori ikusten dugu, hori gertatu zen bintzete, horrelako bai unibertsitatean eta bai eta ere hortik kanpo nolabaiteko kezkak zituen jendearen artean errazago eman zitekeela eztabaida hori, eta beraz nik uste prozesu naturala hori izan dela. Hala ere, guk nahi dugu bai entorno militantean edatzen joan, eta baita ere, proletargoaren esparroan ere edatzen joan gure proposamena. Uneren batean, hauteskundeetara aurkeztea badago, asmoen artean? Ikusi behar da noiz aurkeztu behar zaren eta zertarako aurkeztu behar zaren. Guretzako urgentzia ez da instituzioetan parte hartuko duen alderdi bat ere egitea, baizik eta hortik kanpo indar handia eskuratuko duen mugimendu bat sortzea eta gorpuztea, eta beraz zentzu horretan ari gara lanean. Gero, iritz daiteke momentu bat, zenetan erabaki daitekeen instituzio horietan parte hartu, edo esan ditzuten bezala, hartuko zen parte hortik kanpoko mugimendu bat, hau da, gizarte sozialista baten eraikuntzarako baldin eta ekarpena egin diezaioten instituzioetan parte hartzea. Esate baterako datorren urtean dira udal eta foru hauteskundeak 2023an horra aurkeztu ala ez, zeunetan erabakiko duzu, politikan urtebeteko epea azkar pasatzen dela, ez gure kasuan gu aparte gazte antolakundua gara, eta ez da gokigu momentuz behintzat horretan aritzeak edo. Konforme. Unai Martinez, gazte koordinadora sozialistako ordezkaria, eskerrik asko gaur gurean izateagatik.